Bueno, hemen bestez, bukatu da saio puntuagarria, eta epaiek beren epaia eman bitartean, bertsolari azken agurra eskatuko diogu. Beraz, salduendokoak. Hemen parezi txiki bat, pentsatu dugu bertsolariak agur kolektibo bat egitea, eta doinu aukeratu dugu eta tribilloa dauka, baina oso erraza da, nahi dugu zuek ere parte hartzea, eta, hola zen? Gaur lautada, garabiak bat. Hori da. Gaur lautada, garabiak bat. Doinua segurazki... Garabiak. Eskerrik asko txalo eman baduzue hause doa sukaldarientzako. Gauzatxo bat esan nahi dut, zenbat ume eta zenbat ama, baina eskenik edan dut, jada dena patxarana. Barunak zeuden onak, giroa da bai ederra, ta orain guztion artean, bota dezagun puzkerra. Aupa zuek aurrekoak, salduendo herri itxela, ta zuegatik gaur hemen kelduko dute metxapela. Kuadrilla artekoan hemen banatu aibaze ikara, jode eske beti danik denok bat hemen izan gara. Gaurkoan jokatu dugu, hau saldu ondokoen etxean, urrengoa izango da ziurra uraingo gaztetxean. Gaur izan dugu hementxe, lautadakoen bai derbia, gutxien inporta duena, epaiaren erabakia. Lautada, UBS lautada, gure saio bai ederra, familia artean abestea beti izango da bai plazerra. Para
denok, ez da briska eta ez musa, lauta da osoan zabaldu dezagun guztiok bertso birusa.